da Hernani Burujabe proiektu hau abiatu genuenetik. Eraldaketarako bidean martxan jarrita gaude, herria beste modu batean egiten ari gea. Helburu potoloetako bat daukagu operadora komunitario publiko bat sortzea, herritarrei telekomunikazio zerbitzuak, interneta, telefonoa eskaintzeko. Saiatzea, jada dauden sektore edo aleak herritarrengana iristen. Horretarako antolatze ditugu gauza ezberdinak, bai jardunaldiak, bai azoka, sektoreek behar duten bultzada edo laguntza hori herritarrengana iristeko. Lo que queremos es ampliar un poco la red y además poner en marcha lo que serían los auzozainzas, que son las personas de la comunidad que se van a encargar de cuidarse entre sí. Une honetan bazkide dauzkagu eta esan dezakeguna da momentu honetan ja energia sortzeko proiektu bat zubipen izango dana hori ja badijoala. Etorkizunari begira, horrek inguruan basoak eta beaniztazionaren Hernaniko eta Urumearen bailarak habitak ezagutaraztea. Batez ere igual lana, udalarekin batera, ea posible degulak, landaketa bultzatuk eta bertako espezieekin. Nik uste gure elikadura sailean garrantzitsuena edo esanguratsuena izan dela denda irikitzea. Salmenta puntu bat, nase edo herriko produktuak bertan saldu ahal izateko eta erosi ahal izateko.